Kaixo, gaur kotxean eramaten dugun beste jolas bat erakutsiko dugu. 45 juegos, hau, para las vacaciones, de animales, modelo pilo bat daude, guk bilago ditugu, auzobukoak dira, eta kuadernotxo batzuk dira errotulagailu batekin. Oso simpleak dira. Hemen observazioa jartzen du, hemen aukerak zazpi desberdintasunak aurkitzea, hemen tximuak nun daude jakitea, ezberdintasunak aurkitze egunean, honek daukan ona, erabili ondoren, berriro borratu, eta berriro egin dezakegula da. Hemen ere ezberdintasun kontuak, sudoku txikiak, hemen galderak egite ditu, laberintoak ere, hau egin aukate, baina berriro egin nahi izango bagenu, borratu eta aukera dugu berriro egiteko. Guk bi hauek ditugu, hau ezberdina da, aurkitu beharko genuke zer den, hau ezberdintasunena, aurkitzearena, eta horrela hainbat gauza. Guk birekin 6 eta 4 urtekoak ondo ibiltzen dira, eta batzutan batek bat egiten du eta besteak bestea. Besterik gabe, jolastu, probatu eta gozatu. Eta gozatu.